Kaixo, gu, Mara, Michel, eta Mara gara, eta gaur ensaladia rusa egingo dugu. ensaladia rusa egiteko osagaiak atonezko 3 latak, piparrak, pipergorriak, mayonesa, 3 patata, tipula gorria, arrautzak eta olibak. lehenengoz 3 patatak 20 minutu egosi behar ditugu. Orain arrautzak 12 minutu egosi behar ditugu. Ondoren dena txikitu behar dugu, lehenengoz tipula. Eta orain olibak eta piparrak txikitu behar ditugu. Piparrak gure maizuaren baserrikoak dira, Ortugurin baserria. Orain pipergorriak txikitu behar ditugu. Oraingoan patatari azala kenduko diogu, eta gero txikitu. Orain tipula, piperrak eta olibak, pipergorria eta patatak ontzi batean sartuko dugu. Orain arrautzen azala kendu behar dugu eta gero txikitu. Orain atuna ontzian bota behar dugu. Azkenik, mayonesa asko bota behar dugu. Eta orain nahi baduzue dekoratu alduzue, guk dekoratuko dugu. Errezeta amaitu dugu, eta orain dastatu behar dugu.